Hone pasatzen dena oso kritikoa naizela, kritikoa ez, gaizki ematet nik lehen egindako lanak. Bitik uste zer hobetu, eta komiki berria egiterako orduan, hori gatu zait, oso garbi nazkan ze hobetu nahi nuen, zerrez, baina gehiago ez da produktu bezala, liburu bezala falta zeona baizik eta nire marrazkien inguruan, edo... Bueno, okerrago dago. Bai, desente sufriaraziko jo Martini, bigarren hontan, honea bidean ere komentatzen nahitu ez, zindan diferentzia, eta diferentzia esan dugu gehiago dela, lehendabiziko komikian, gai askori buruz hitz egiten dugu, baina batez ere bertso munduan zentratzen zen, eta pixka kontatzen zuen Martinien historia, bertxotan hasi zenetik, finalera iritsi zen arte, eta horko historia hori kontatu nahi zuen, eta hor barruan, nola askotan kanpotik begiratuta zure momentu honenean zaudenean, ematen duen ez dezula krisirik pasa, baina justu Martin, lehenbiziko komiki hortan, krisi existentzial batean dago, bertsolaritzari dagokionez, bere lekua zein den ezin definituta bezala, esango nuke hori denok pasatzen degula, eta etengabe gertatzen den zerbait dela, ez dauka soluziorik. Soluzio bat emango diozu, eta handik 2 urtera berriz egongo zera krisian, hortik ikasten dalako. Kasu honetan, krisia ez da bertso munduari lotua, baizik eta bere esparru intimoari lotua dago alde batetik, eta baita ere lotua dago bere esparru publikoari. Eta orduan pixkat, bertso eskolako afari hortan bakoitzak urteak pasadi azken aldiz egon zianetik, eta pixkat kontatuko da, bakoitzak itzengo du bere egoerari buruz, eta komikian zehar beste denbora baten kontatuko da, Martinek krisi bat eukiko du, krisi bikoitz bat, eta orduan krisi hortatik afari hortara bitartean horietako lagun bakoitzarekin egongo da. Eta lagun bakoitzak eskainiko dio krisi hortatik ateratzeko alternatiba bat edo eredu bat. Eta batez ere, azken afarian neko lotua da gure bizitzan ere gertatzen den, adin honetan gertatzen den zerbaitekin, da gaztetan ia astero egoten zen jende batekin, gero aste zaila betero egoten, gero hirilu bat hemen, eta konturatzako urteak pasatzen dira lehen oso laguntzen ditu noiekin egoten zen arte, eta orduan... Izango nuke, nioentzat asebeteago edo geratzen hain naizela, gozatzuk aldatuta, gozatzuk simplifikazio aldera eraman da, hitzalekin gehiago jokatuz, eta hor hain ez gehiago saiatzen, baina ez lehenengo trazu hori eta azkenean ere marrazten ezunean igual musikari batek esango izun bezala, disko honetan sentitzen nuen bezala ateratzen musika, ni bizitako fase honetan marrazten nahi zen ibilbide honetan, fase konkretu baten harrapatu nahu, eta baina horren bila nabil simplifikazio gehiago, horpegi, ertz gehiagoko marrazkiak, hitzak gehiago, batzutan, iraganeko marrazki behira, batzutan, esatea, baina oso txintxua, oso infantilago iruditzezkit hemen sehatu, osatzuk iluntzen, o zikintzen, hori izan da ineten aldaketa ondina. Lehendabiziko atera berritan egia esan deskubritu zero kalkare, eta gero komiki gintzen desente irakurri nitu denbora gutxian, gero komikian orkezpenetan dara ibili ginalako, eta egia esan gara hortan desente irakurri nituen. Eta aldiz, bigarrenan enkargua jaso genunean, hasieran berdin egiten saiatu nintzen eta irakurtzen, eta kalte intzian erabat. Lehenbizikoan zero kalkare deskubritu nuen argia ikusi bat nu bezala, eta hau da ine deguna, eta hau bertso mundu dakarri egiteke, eta pixkat hortik ingen nuen lehendabizikoa. Eta bigarreneako ikusten nuen pixkat hortik urrundu behar nula nik behintzat, eta distantzia bat hartu behar izan da hortik. Nik uste, behin komiki hizkuntza ondo ulertuta, komiki on bat egiteko edo referentzianak okitzerako orduan ez dela hain garrantzitsua irakurri ezun hori komikiak izatea. Irakurtzea edozein liburu, komikia bezala, edozein pelikula ikustea, horrek laguntzen du, ez da, hainbeste. Behin ulertu ezunean eta oinarri bat adakazunean, komiki hizkuntza ondo ulertu ezunean, komikiak irakurtzea hona dela, baina komikiak irakurtzea bezainuna da, bestelako fikzioa, bestelako irakurketak, bestelako
seriak, pelikulak ikustea. Bai, hori, lehendabiziko komikean nik uste diskursotik asko abitzen zala eta helburua bazala pertsonaia diferenteen bidez, bertso munduko diskurso diferenteak histori baten integratzea, hori zala helburua. Eta bigarren honetan nik uste ez dara hainbeste diskursotik abitzen, bai, gehi abitzen dela dudetatik eta dudak argitu ez ditu ingo historia bera, baina bueno, horrekin zintzoa izan nahi nun gidoian, eta alde horretatik ariketa zailagoa eta intimoa ere bai bigarrenekoa, eta nire gehiago eskitu dut personalaki.